Harritxuloko atrepetxetik goiti, ordura ditxo batean edo, berehala iristen da pistaz errengara, eta nire toki esanguratsua, ederra, jendeak pentsatu nahi dut hemengoak ezagutuko dutela, eta mairu baratzaz jositako leku oso simboliko da, eta han egingo dugu urmugan nola ohiko izaten den formatuko kontzertu hola, nik uste eder bat, herritik pagoara edo badaola bertako garaiotxoa eta gero handik goiti beste autobus bat joan etorrian, badela, hola jendeak ez du autorik ibili beharko, eta horrek arrestuko du asko, bertan egun guztietan jan edana izango da, noski, eta, bueno, esan duzun bezala, astu zaizkiren Eliza Goien naizpak, eta, oso kontratu ikusgarria nik uste izango dela, bintzatu asmoatan, eta diozun bezala, berezitasuna urmugaren izaten da, formatuan beti oinarrian eta inkarnatuz orkesta izaten dela. Beraz, beti moldaketa bereziak eta desberdinak eta berritzaileak izaten dira. Orduan, nik uste horrek badula jendearen zatero beste tokiak ere, eta gauza guztiak.